Kaixo berriro. Hemen nauzue berriz ere bideomapinaren inguruan pixkadet hitz egiteko. Jarraituko dugu aurreko bideoan nola ari ginen bideoetan adibideak ikusten eta iruzkin txiki batekin ezagutzeko gehiago zein den mapinaren adibide batzuk ikusteko eta ezagutzeko mapinaren ezaugarriak, bai? Joan gaitezen bideora. Beno, hemen katedrale bat dugu. Niri hau ere asko gustatzen zait. Bai? Katedrale zurruna eta harriz eta porlanez eginako katedralea oso zurruna dena guretzako bapatean mapinak lortzen du materiale horiek apurtzea edo mugitzea eta bapatean biguinak edo bizirik daudela ematea, bai? Ikusi zenbat gasa egiten aldiren. Argi dago mapina ez dela guk hemen ikusten ari garen moduan ikusteko, grabatuta, baizik eta bertan egoteko, bai? Katedrale horren aurrean egoteko, gu hor txiki-txiki, proiekzio handi katedralaren tamainan beraz, eta pixka bat sentsazio hori indartzeko, ez da? Errealitatean gainera dimentsiotakoa da, eta ere hori somatzen dugu, bai? Hemen dena laua ikusten dugu, baina bertan ikusten ditugu volumenak eta oso harrigarria da bideomapina horrela ikustea, ez da? Ikusten duzu zenbat gauza egiten aldiren katedrale baten gainean, ez da? Eta nola jokatzen dituen formekin eta katedrale horren, espezifikoki katedrale horren formekin, ez da? Eta hau ere niri asko gustatzen zai bat, beste moduko bat, ez da? Animazioa. Hemen ere mapina dugu, sugeak behar du hor zuaitzan doitua egon, ez da? Eta gauza guztiak bere tokian jartzeko. Kasu honetan ikusten duzue landaren gainean ari dira mapina egiten, ez? Eta ikusten duzue bideomapinak nolabait lanabesak ematen dizkigula edozerren gainean, edozen espazio fisikoan eta edozerren gainean proiektatzen historia batzuk kontatzeko. Hau ere izugarria. Jende hau afaltzera joan zen eta afaldu baino lehen espektakulu txiki bat zuten prestatua, ezta? Hor dugu txef txikia, pixka bat zera prestatzen. Hor ikusi sardezka eta labana zein da benetakoa, zein ez da. Eta hemen badugu bestea hau niri ere asko gustatzen zait, aurretik ikusi dugu paretan marrasten zuten horiek oso antzekoa da, ezta? Ez dakigu hemen beltzez jarritako gauzak marrastuak daude txurian proiektatuak, baina azkenean lortzen duguna da halako, aurreko bideoan ezaten genuna, ez? Halako konfusio bat egitea benetan errealitatean dagoena eta guk proiektatzen dugunaren artean. Begira adibidez kupula moduko horretan, ez? Ura dagoela ematen du, kupulak hor benetan egotea laguntzen gaitu guri ere hori sinesten. Beno, eta hau beste adibide bat, halako zerbait egingo dugu ere tailerretan, non, eskultura bat hartu eta guk proiektatzen diogunean gure begiak eta gure aurpegia, ez da, hor batean bizia ematen diogu eskulturari, bizia arazten dugu, ez da? Ikusi gainera leku ezberdinatik ikusita ikusten da, ez? Tridimensionaltasun hori. Hau adibidez, Herbeheretan dagoen eraikin oso famatu bat da, eta pixka bat turisten dako eta jendea bizitatzeko sortu zuten halako espektakulu hau. Kasu honetan hori ikusten dituzuen argi moduko horiek berez proiektoreak dira. Hemen 5 proiektore uste dut ari zirela erabiltzen. Eta ikusi nola ere berriro porlana bezalako materiale zurrun bati bapatean mugimendua eta bizitza ematen diogu, ez da? Bapatean eraikinak makina bat ematen du. Hau bada beste teknika, sofistikatuago bat, hemen beste teknologi batzuk ari dira martxan, ikusten dituzu puntutxo batzuk aurpegian. Hemen ordenagailuak kamera baten bidez, nolabait ikusten du aurpegian nora mugitzen duen emakumeak, eta orduan horren arabera doitzen du irudia, bai? Zeren ez da gauza bera proiektatu behar dena emakumea eskubitara begiratzen ari bada edo aurrez aurre, bai? Baina, horregatik bera ere mantxo mugitzen da. Hau bada mapinaren oso eredu edo adibide klasikoa, badena pareta bat, volumen batzuekin hor, eta horren gainean proiektatzen dugu. Kasu honetan niri hau asko gustatzen zait egiten duen joko jakin batengatik eta da hemen ikusten duzue papatean piramideek ematu dute hutsik daudela, baina
gezurrezko itzalak proiektatzen ari garelako da. Geratu idei horrekin, ez da, gezurrezko itzalak. Hori askotan egiten da mapinean. Eta beste hau, ikusten duzu berriro beste eskala asko ere handiago batean. Niri hau asko gustatzen zait, geometri soilarekin eta txuria eta beltzarekin, ez da, nola jokatzen duen eraikinarekin, nola ematen digu eraikin hori, ez dakit, mugitzen ari dela, eroriko dela, edo zer gertatuko da. Berriro aipatuko dugu, aurretik esandakoa, mapina pentsatuta dago gu bertan egoteko eraikinaren aurrean, guzti hau ikusten eraikinaren eskala handi horretan, ez da? Ikusten duzue beti eraikina edo objektuaren formak eta geometriak probesten ditugula eta irudia horri doitzen diogu. Eta hemen azkenengo eredua dugu, ikusten dituzue hor, eta papatean, itzela, ez da? Hemen ikusten duzu hor bideoaren azpikaldean jendea ezerita dagoela egutena ikusten. Hemen kontutan hartu behar dugu beti nondik ikusi behar dira. Pentsatu gu hemen azpian egonda, sabaia horrela ikusten da perspektibak, ez? Perspektibak zentzua dauka horrela. Eta lurra nolabait zuzenago edo, ez da? Beti pentsatu behar dugu ere nondik ikusiko diren gauzak. Eta hortxe ikusi duzue, onaino bideoan ikusiko genituen adibideak, eta orain urrengo bideo batzutan ikusiko ditugu, ze lanabesak edo ze programak erabiliko ditugun. Hori bai, begira, utziko dizuet hemen, hau da nik Vimeo webunean prestatzen dudan bideomapin adibideekin bilduma bat nolabait esateko, hor goian daukazue URL helbidea nolabait, eta hor sartu nahi baduzue, nik hemen beti banabil eguneratzen adibideekin, eta zuek etxean edo klasean nahi duzunean, asko ere adibide gehiago ikusiko dituzue, bai? Orduan, oraino adibideak jarraituko dugu urrengo bideoetan. Agur!